Este concierto se lo dedico a la señora Justicia en honor a las vacaciones que parece se está tomando y en reconocimiento al impostor que ha ocupado su lugar. ¡Esto es criminalización! Bost minutu besterik ez dira gelditzen gaueko amabietarako. Gaur dakizuenez, negu horriak taldeak izuna jaso du, amodos milioitako izuna, Rodríguez Galindo koronelak, teniente koronelak, jarritako denuntziaren ondorioz. Berriro ere, estatuaren errepresioa argi gelditzen delarik. Datorna bestiak hitzegin izena du, eta beregin azken diskan agertzen da, berei eskini. Agur Galindo, zensurarena. Agur Galindo, torturarena. Agur Galindo, gatito lindo, berdetan berdena, berde. Ya que entera tu eres. Bai, bueno, ni kontatu nahi duena da, nahiz eta hau den ospetsuena, kortaturen garaian ere bai, zentsura pareatu genuen, 1987an kontzertu bat debekatu ziguten Madrilen, egin barren unera Madrileko bitaldekin, beraz, 80garren hamarkadatik ja badator hau. Gero, latzena, ez bairi gabe, hemen negu horriak ekin etorri zen, ba, izan zelako ja, usidu judizial bat, 10 urtez, ez? Ba, mantendu gintuena, ba, epaitegitik epaitegira, eta abokatuekin, eta mehatxuak. Karo, 10 urte horiek izan ziren, imaginazu, 1981an kaleratu genuen kantua. Eta 2000garren urtean esan ziguten, ba, bueno, absoluzio ematen zigutela, eta 2001an berriz ere elkartu genuen taldea, jaz, zen amana 5 urte desegin da. Uno, 10 urte horietan, gertatu zen Lasa eta Zabalaren gorpuak aurkitu zirela. Galindo auzipetu zutela. Kartzelan sartu zuten, bueno, hori baino lehenago, teniente koroneletik general, ez, izendatu zuten. Gero, kartzelaratu zuten, hilketen gatik. Eta horren, ba, gure abokatuak esan zuen, orain, kartzelan dagoela, eskatzen dugu, ba, gurea bertan bera gelditzea, ez. Eta abokatuak esan zuen, ez, dago kartzelan hiltzailea izateagatik. Ez narkotrafikatzailea izateagatik, hori dela negu horriak esaten duena. Eta hori beste 5 urtez oraindik hor, ez? Hor oso latza izan zen garai horretan, imaginazu ze poterea zeukan Galindok Intxarrondoko burua zelako, eta Intxarrondotikan ze gauza egiten ziren, ez? Ze bai eta leal ibiltzen ziren hemendikan ere bai lapurtzen, egiten nahi zutena, eta bueno, pentsatu genuen behin gainera Guardia Zibil bati lertu zitzaioela bomba bat beran, pentsatzen genuen, ba, igual guretzako zela ere, bai. Ez? Edo zintokitan igual posible zuen jarri, baina guri ezke denbora zaretzen ziguten, ba, jarriko dizugula ez dakizera, akatuko zaituztegu, gero gainera garai hartan, ja, ba, justo Josu Muguruza hil zuten, eta horren beti mehatxua zen beste Muguruza, urrengo Muguruza zu izango zara. Orduan, ezen bakarrik zentsura eta prozeso judiziala baizik, eta paraleloki, ze jazarpen mota egiten zuten gure kontra, ez? Orduan, ba, oso urtelatzak izan ziren, nik ikusi nuenean Lasa eta Zabala pelikula, benetan, esan nuen, haze, garaiak, eta egin zutena, beraien artean, ba, lekukoak eta lekukotzak ez emateko,
ba, gu benetan atera ginen, atera garen bezala, ez? Horrendik garen hemen bizirik eta haudena kontatzen, eta garaile, eta gero ospatu genuenean, 30.000 persona etorri zirela, ez? Hiru egunetan ospatzera gurekin, egin zutena izan zen, kontrol basati batzuk eta autobus guztiei gelditu, miatu, iraindu, baina besterik ez, orduan, hori da gertatu zitzaiguna, ez? Beraz, oso historia larria orain hitz egiten denean baita ere, ba zentsura orain dagoela bai, baina itxun, goazen atzera behira zela zer gertatu zen Euskal Herrian. Euskal Herrian baditugulako holako gauzak musikariekin, baina baita ere daukagu ere bai, balen ba egunkariak itxi zizkigutela. Eta lehenengoa izan zen ba justo hori, ez? Garai hortan ere bai, ez? Egin eta egin irratiarena, nigo nintzela egin irratian. Zorra, ez, 1988. Justo tarte horretan gu baita ere prozesu judizialaren barruan egon dela, ez. Orduan, bueno, hori izan zen, gutxura bera izan zen, ez, guk ez genuen ere, ez genion leporatzen narkotrafikoa. Guk kontatzen genuen akantu batean, zen, ba, Irungo komisaldegian tona bat hartu zutela kokainarena, peixatu zutela, eta kokaina tona bat. Eta urrengo gunean 900 kilo zuten, desagertu ziren 1 kilo. Eta orduan, bazen baita egun karietan, pues, jarri zuten, pues, intxarrondoko jendea zegoen inpikatuta, eta Rodríguez Galindo erabiltzen zuela narkotrafikoa baita ere, ez dakiz zer. Eta hori jarri genuen eta hori etorri zitzaigu. Bueno, este es un concierto que hicimos en Barcelona para Spundik, un programa muy guay. A pesar de que la Guardia Civil intentó boicotearlo reteniendo a nuestro equipo y nuestro técnico y tuvimos que esperar muchas horas, pero al final conseguimos hacerlo. Aquí va. Nik uste dut, nik ez dut lehiaketarik egiten, eta esaten denean, ezka horrein okorrega du, edo ez, nik sentitu izan dudana izan da, oso latza, esaten dizut. Kontraturekin debekuak, negu horriakekin 10 urtez horrela, egotean genukala beraien espata, ez, beraien justiziaren espata hemen lepoan. Ezen bakarri negu horriaken kontra, zegoelako baita ere, auzipetua esan ozenki dizketxea. Horren posibili zuten hartu master guztia, horregatik hartu ginen talde guztiok, horren esen bakarrik talde baten kontra zen, gu egiten ari ginen lan guzti horren kontra. Horren, imagina, zuela hori gart margarren amarkadan. Eta gero, etxegin behar dugu eginetaz, etxegin behar dugu egunkariaz, bai, etxegin behar dugu ardi beltzaz, eta etxegin behar dugu partiduen ilegalizazioaz. Horren, karo, ze gertatu den, orain zabaldu egin dela, ez? Ba, mozaldegea dela medio, eta horren, karo, daukaguna da, pues, Baltonik laguna, daukagula kanpoan, Pablo Hasél, eta bueno, Alfredo Vera batean hor egotea Gartzelan, erabat injustoa den sententzia baten gatik, baina hori ez, nik orain abestuko banitu, orain abesten ditut beste kanta batzuk, eta orain egindu baita ere pelikula bat, eta pelikula horren inguruan itzegitara, joan nahi zenean, Telebista Espainolara, urrengo egunez esan dute, ba, atera da UBT eta Partido Popular, eta atera dira esaten, ba, ezin dela hori onartu, ni ezin ezela azaldu telebista edo kanal publikoetan, eta hori segulako zentsura da, ozera, abestuko banu lehengo, edo horrein baita ere egin dudalako pelikula bat, komiatu nautelako programatera joateko, zein dute segulako zentsura, segulako kriminalizazioa, esaten nire izela, ba hori, artista etaren aldekoa, eta hor duen txuritu nahi dudala etaren historia, ez dakizan, hor duen zeha jola zeitzea besten dudan, joaten ba naiz orain, eta baita ere, eta horrelako kriminalizazio eta jasarpen ideologiko esartzen ba, ez, egiten badiate. Horren gogorra den, ara eta guztiz ere, lobby horrek duen indarra, ez, gai direla presionatzeko, eta naiz eta orain beste zuzendaritza izan, ez? Telebista Espainolak ateratzeko kasetaria eta barkamenak eskatzea norbait mindu badu ni eraman izanagatik. Baina zer da hau? Esaten duzu, ba, eta ero gezurrak esaten gainera. Hori kasetaria, ez? Zu baina nola, egin zen nire elkarrizketa, posizion elkarrizketa egin zen nireko, eta hori barkamenak eskatu behar duzu ni elkarrizketatu izanagatik. Horren, karo, gero Partido Popularrak eta UBTek jartzen dutenean makinaria guztia martxan, horren, karo, esaten dute, ez, ba, ni bi aldiz egon izela auzipetua, UBTek salatu eta horren, hori gezurra, nizan nuen izan zen, Galindorena, eta irabazen nuen.
horren esintute, horren gezurtia dira gainera, ez? Baina lortzen dutena da hori, ez? Berriz ere nire kontra eta ni jartzea hor, berriz ere, azkenean, diana batean. Begi puntuan jartzen dute berriz ere, ez? Jartzen duten bezala Uli Toledo, eta horren ba, ni nahi super ezaguna, nire opegia da oso ezaguna, eta batean gara edo zeintokira dorrela, ba, daula susceptibilidade bat, ba, momentu batean, ba, agresio bat izateko. Gertatu izan zeinan batzutan, ba hori ez, edo iraina, edo ez dakiz zer, edo toki baten ere bai, nire semeharabekin nengoela, eta hiltzaileak, eta Biba Espainia, eta ez dakiz zer, ez? Orduan, ba hori agertatzen den, orduan nik ez dut konparazio gerik egiten, nik uste duena da, bizitza osoa egon naizela lan egiten, eta proposamen kulturalak eta artistikoak egiten, beti saiatu direla zentsuratzen, nik jarraitzen dut aurrera, nik ez dut autozentsurarik egiten, nik testo ingurua beti kontutan hartuta baita ere, eta nire adina eta dena, gauza batzuk egiten ditut modu batean edo bestean, baina beti paratzen dut zentsura. Hori da nire historia. Beraz, leheno, orain okerrego leheno baino, pues ez dakit, orain oso gaizke gaude, eta lehen ere bai. Eta presidentea gori, nola da, orain go, PSOE-koak, Pedro Sánchezek, esaten zuen denbora osoan, ez? Lehenengo hauza egingo duen izango da, bertan bera bota, mozal legea. Baina hori, hemerotekan ez dakizen bat alizan duen, ez? Baina llegatzen da, eta eserrez, ez? Zezese motako hipokresia mota dena, ez? Benetan oso penagarria. Oso penagarria da horrengo eguera, eta horrekoa, ere bai. Sarri, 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 s